Francisco Aita Santuak ilunetarako dituen otoitzerako asmoekin bat egiten dugu beste behin ere. Martxoan, Eliza Elkarteko kideren batek eragindako minagatik sufritu duten edo sufritzen ari direnen aldeko otoitzarekin bat egin nahi dugu. Mota guztietako abusuak evangelioaren logikatik guztiz kanpo daude. Badakigu, ezin dugu inola ere horrelako portaerarik onartu. Hamaika aldiz esan dugu kasu bakarra gehiegi dela. Behin baino gehiagotan eskatu dugu barkamena. Baina barkamena eskatzea, Francisco Aita Santuak dioen bezala, ez da nahikoa. Beharrezkoa da bai, baina ez da nahikoa. Barkamena aparte, beharrezkoa da, benetan ahal ditugun baliabide guztiak jartzea, horrelako portaerak betiko, baztertzeko eta ez errepikatzeko. Horrela biktima izan diren pertsonek erdigunean jartzen ditugula sentituko dute. Benetan kontuan hartuak direla eta beraien minean errespetatzen ditugula sentituko dute. Otoitz egin dezagun beraz, Francisco Aita Santuarekin batera, edozein abusu dela eta zauritutako pertsonengatik. Bereziki, Elizako elkartekideren batengandik zauriak jasan dituztenengatik.